Ohituretan eragin nahi duen ariketan parte hartu nahi dugu. Hau bizi belarri presto kongietorri miluzera hemen txagaude danok hasteko preste gaurko lehiaketa. Txapa jantzi, bai, txapa jantzi eta txapa eman. Kika ere esaten zuelako behin berriz, ezta? Ari gara, gu ere. Horra itxesari lagunek. Hombre, nola ez. Bai, bat egiten duzue kontzeptu askotan. Eneko Aratz, Gabon, zen moduz? Ondo. Pasatu zindartxu, Eneko? Bai. Lehiarako prest, hirugarren eguna, zuentzat, dirutxo apur bat bai, €182 Aratz. Ondo ez da? Hasiera baino ez da hau. Hori. Ala izan Ietorri Gabon. Aitor eta Joanes bestalde, bigarren ez gurean, momentuz dirurik ez dugu bat ere pilatu. Eta nahi lukete, besteak beste, Aitor, aipatu duzu Eneko Atxaren azurmendi jatetxera joateko. Bai. Hori da helburuetako bat. Oia Leonak Garabiak eta Bai, ez da? bikotekideak ere bai. Begira. Orduan zakutxu bete edo eskuratu beharko. Nik izan nuen sekulago zortea ze oparik guztidaten bazkari batan. Eta merezi du, ez? Ondo, Benetan, bai. Berriz ere, joango nitzateke, orduan zakua partekatu nahi baduzu eta, ni ere jale hona naiz, Ilaski ere bai. Jarri galera errazak da ikusiko dugu. Vale, fenomeno, animo bikote, zorte hon. Neskako ongiet horri, Helen eta Izaro, zelan zauzie? Ondo. Helen, nondi zatoz? Ungitik. Kasetaritza ikasten? Bai. Zelan due? Ondo. Ondo. Izaro, nondi zatoz? Seriotik. Ze ikasten zu? Medikuntza. Eta? Ondo. Ondo, Bai, momentuz biek ondo. ondo, biek ondo. Zelan animatu zarete, Izaro? Ba, Zer etortzeko? txikitatik lagunek gara eta esan genuen animeko gara. Eta ze gogogaz, Helene, zatozie miluzera? Urduri, apurretu urduri, baina, bueno. Bueno, lehenengo helburua aurrera egin. Bai. Ia sortia dago, ongiet horri neskak? Ba, denok pres gaudela ikusita, publiko ere bai. Bai? Bai? Ondo, ba, aztera Bai. bat! Zentzun! Ez zentzun, ez zarete lagunekin? Ari gara, Bilboko Urretxindorra ikastolako lagunak. Venga! Ondo. Oso konzentratuta daude hauek ere Ilaski, hauek ere badutelako helburu bat, helburua da Salamankara joatea, ikasbidaian. Ondo. Eta hori, besterik ez daukate buruan, baina tarteka txalo pixka bat ere jo. Ados? Ondo. Fenomeno. Azte parea, gure lehenengo proba, Eneko Aratz, zeuen txanda izango da, pareak sortu beharko ditugu, Nordu Maira. Egun naiz. Eneko hartu leku mesedez. Aratz, zenidetuta dauden, herriekin egingo dugu jolas. Ea sortia dauen. Eneko guazen, denpora. Gernika Lumo. Puerto Viejo. Gasteiz. Victoria. Oso ondo, Aratz. Iruñea. Tolosa, ez. Zarautz. La Habana. Oso ondo? Uztaritze. Tolosa. Oso ondo? Barakaldo. Oto. Hartu lekuek! Ez dago, ez Erdiak ondo osatuta, eta osatutakoak errepasatuko ditugu azteko. Gasteiz eta Texasko Vitoria senidatuta daudelako, Zarautz eta La Habana ere bai, Uztaritze eta Tolosa. Gero falta ditezkeunak Iruñea eta Yamaguchi, Barakaldo eta Porto Viejo, eta Gernika, Lumo eta Hiroshima. Baina ondo, senidatu ditugu 3, beraz, 30 puntu zuentzat. Ondo! Aitor, Joanes, lehian hasiko gara. Aitor, bazenekien, Yamaguchirena. Iruñarekin. Bai, Iruñarekin, kotxien sartu eta hor kartela handi bat ikusten dalako ere, bai? Bueno, ze moduz, azteko prest? Bai. Nordu Maira, pareak osatzeko. Bale, Joanes, zuk leku hartu, eta Aitor zuk asmatu balik eta gehien. Zientziako lege, printzipio eta teoremak. Ze moduz, Aitor? Letretakoan ez, baina, bueno. Bueno, egingo dugu zio zer. A A ber, nortzuk asmatu zituzten sortzaileekin lotu beharko. Guazen, Joanes, denpora. Vale. Pitágoras. Hipotenusa. Oso ondo. Darwin. Evoluzioa. Bale. Newton. Higidura. Bai. Hooke. Elastikotasuna. Arquímedes. Lotagarritasuna. Aupa. Ta Mendel. Aupa. Genetika. Letretako omena iku,
Baina, Aitor, hauek guztiak ezagunak zenituen, akaso? Baten bat, bai. Zortea ere pixka lagun izan dugu, akaso? Zortearen legeak ere balio duelako Balio du, minuzen, bai. zalantzarik gabe. Pitagoras eta hipotenusa noski, Mendelen legeak genetika arautzen du, Newtonenak berriz igadura, Arkimedes eta flotagarritasuna ere lotu behar ziren, Hooke eta elastikotasuna eta Darwinen evoluzioaren teoria. Garapen oso ona, 60 puntu zuek. Ondo! Anari entzun dabe laguntzen du honek Baita ere. guztiak Arkimedes esate baterako. Bueno, neskak puntua biltzen asko gara? Bai. Danak esate baterako? Erto, nordu maira? Ni. Izan hartu leko mesedez. Ba, Helene, zuretzat ika amaiera duten berbak aukeratu ditugu. Vale. Eta, ia, dagokien lotura ona egiten dugun. Guazen denpora. Basilika. Begoña. Klika. Korrika. Oso ondo. Amaika. Telebista. Ordorika. Ruper. Oso ondo? Gatika. Madalen. Ibaika. Madalen. Tagatika. Hau panezkak. Atutxa. Aka txiki bat artea, baina bat ere arazorik gabe. Gatika eta Sertutxa, Gatikako auzoa delako, Sertutxa izenekoa, Ibaika eta Madalen, Ibaikaren traineroak Madalen izena duelako, Basilika Begoñan, edo Begoñako Basilika Bilbon hobeto esan da, Ordorika Ruper da, bat eta bakarra, zalantzarik gabe, Amaika telebista, eta Korrikaren aurreko edizioko leloa, Klika izan zen, eta zuek ere Korrika primeran hasita, 60 puntu, neskak! Nor da gogoan daukazuna. Nor da... Ruper beti gogoan, Ia ba. Zai honetan, segulako artista. Baina Ruper, kantuan aritzen den bezala, guk lehiakideak isil-isili jarriko ditugu orain, Eneko eta Aratz. Aratz joango da, Bai. Maira, oso ondo hartu lekua, Imintzioka, artista, trebea, baitugu. Ea, ba, gaurkoan ere, eragustaldia ematen dugun, ba, puntu batzu pilatzeko beharra badagoelako, Hortxe, lau kontzeptuak. Denbora. Aukeratu, Sakatu, Aratz? sakatu. Ea, Lata bat, Coca-Cola, ura, Zer da hori? botilla, Bero? botilla, tapa, tapoia. Bale, Harri. da mutu. Lanak. Venga, bai. Aparatz. Kotxean, txofer, errotonda, seinalea, rotonda, herri bateko rotonda, Bale, baina nola egiten du, Aratz? Pista gehiago? Hor barruan. zu rotonda barrun, ez da gidoa. Zai. Txapela, makilla, Bero, txapelaren goiko kaskoa, bixera, bale. Bota, bota. bixera, Ze txapel? kaskoa, bixera, ez da gidoa. Bizikletako kaskoa, ez da gitu. Txano bat, txano bat. Hartu leku, Aratz. Txanoa. Eskultori, Bai, eskultorarena baino aratzek egin du eskulturarena, bera. Hortxe jarri da, geldirik, eskultura bezalaxe. Etzen errazena ere, egia da, Aratz. Tira, horrelakoak tokatzen dira. Bai? Bat, 20 puntu. Aitor eta Joanes, primeran orain arteko lan guztiak eta eginda, jarrai dezagun martxa horretan, nork hartuko du lekua? Aitorrek, Hau oso baita. no? Ea ba, Eragin bizka bat buruari, bide batetik ez da bestetik, ea kontzeptura iristen garen. Biok prest, hortxe kontzeptuak, denbora. Arbola, basoa, Oso ondo. parkea. Borobila, txapela, robota, pertsonaia, Venga, ondo. ahoa, Bale? txigixoka, aginak, daztamena, bizarra, mofletea, Ez, zo zer behar dugu. anginak, Bai, Hola, Harri. oso ondo. joder. Spiderman, armi arma, Zora, Oso Harri. ondo. erizaina, medikua, bakuna,
Hospitala, Pero, ambulategia. bai. Hau da! Oso ondo! Oso ondo! Bukatu bezalaxe, Aitorrek ere esan du. Bai, ona gara. Anginetan bereziki, Etzen erraza marrazteko. Baina zen hori, Bai, ia puntu abstrakto bat hartu dela azkenerako marraziak ere, baina... Baina oso ondo irudikatuta egon die. Nik oraindik hemen arrastuek baditut. Bai. Anginaka Biktima zara zu ere. Biktima totala. Ederto, 80 puntu! Eta kanpotik eta da, nahi. Nahoritzen dira. Gusta zau? Bai, ez da. Bai, Zer oraindik den, bai. Izaro, horrelako ere tokatuko balitz, marraztekota, medikuntza ikaslea izana, arazorik ez, baina ezakitzuk hartuko duzun lekua. Ez, Helene joango da, oso ondo? Bueno, kazetari batek, begira, imintzioka, akaso izango du, beste baliabideren bate dugu, beste ikusiko dugu. Garrantzitsua hemen, 4 kontzeptuak asmatzea, Erne beraz, animo Helene, denbora. Marrazten hasita. Animalia bat, hanka, besoa, folio bat, paperra, Ez. zikindu, Ez? Ondo hori ginen, besoa hartu, Ez? eskua, Ez? karpeta, Aldatu, ondo. giratu, autoa, golpea, istripua, Bai. Harri. animalia, jauzi, belauna, zapaldu, belauna, mina, belauna, Pero, hanka, orpoa, ukondoa, kolpe, belaunikatu, Ez? aldatu. Gertu ginen, Zehaztu behar da. Zer da hori? Zer hori, eskubet, besoa, Ez. hanka bat da, ez da Bai. gizetan. Venga. Hanka, zapaldu, bota, jaurti. Bai. Ostikoa zelako, hanka batzen, gero bukaera beste itxura bat ere... Eta gero, hartzen arren. baltzuni, ez gara iritsi. Bai, ubeldura edo, Bai, ubeldua. esan, bai, zer gertatzen zen. Interesgarria, Helene, aukera guztiak ere ondo iragurtzea, raketa bat ere bazegoen marrazteko. Bai, ez Pixka dut bat hartu errazagoa hori. izan Ja, daitekena, igual, tira. bai. Eta goizki. Ez da, udape txarto, beste 20 puntu bat asmatuta. No. Eta hitz eskutuaren momentua iritsi da. Txukun nork emango ditu pistak oso ondo. Eneko du Eko. maira. Eta hortxe, ia lortzen ditugun, gordeta ditugun hitzak asmatzie, guazen, denpera. Gasolina, Galesti, atorri, petrolioa, Oso ondo. ikusi, aitu, ezina, itxu, Oso ondo. paso. Ilea, ila paindige pelukeroa, lixoa, orrazi, aurkakoa, ez... Txeket, paso, paso. muruak, Rizok, euskaraz, kiskurre, Oso ondo. kuadroa, argazki, ingurua, markoa, Oso ondo. euria, eguzkie, Oso ondo, Eneko. Vale. Hau da, hau! Oso ondo. Eta muruak berak ere etxean astinduko ditu kizkurrak. Pista oso onak eman da, eta ariketa bikain burutu da, 4 erantzun zuzenekin, 80 puntu! Vale, oso ondo. Arrantzitsua puntu horiek. Bai, Aitor Joanez, balegindu zeu epe bai, hitz eskutu ondo ginezkero, bueno, ariketa zoragarria dalako egia esan. Venga, guazen, nortu maira. Ni berriz. Aitor, hartu lekue. Venga esan dakoan, ibanai jarraitzaile sutxua. Proba honena, ez da? Proba honena, ia gozatzen dugu, guazen, denpara. Argia, Iuna. kristalezkoa, Paso. lanpara, Bombilla. Oso ondo. berogailua, Aire girostatua. urarena, Lurruna. paso. Itxasontzia, Itxasoa. aparkatzeko, Portua. ondoratu, Itxasondoa. tresna, Aingura. Oso ondo. kaka, Txixa. animaliena,
Simaurra. Sinonimoa. Gorotza. Bai, Ondo! bale, oso ondo. Aitor, oso ondo. Zoragarri, bukaera arte aritu behar delako hemen bizkor, eta azken segundotan hirugarren hitza ere sartu den, Oso ondo. Bikote, zoragarri, 60 puntu! Elene Izaro beste horrenbeste egin beharko dugu, nordu maira. Hartu leku Elene mesedez, Izaro ibili zarie, etxetik eta? Bai, Apurtxu zuzen. beten saiatzen eta, bai, ondo. Ea ba, Ba, hitz eskutuan berbak zeuentzatere gordeta, haupa zuek, guazen. Ondartzan, Area. harriak, Arroka. izarra, Algak. gogorra, Harriak. urrengoa. Gorputza, Atala. barruan, Bihotza. gogorrak, Ezurrak. asko, Saietzak. Oso ondo. eskulturak, Artista. Guggenheim, Museoa. Oso ondo. astiro, Arin. animalia, Korrika. oskola, Dordoka. Oso ondo. Haupa! Bueno, zaietzak asmatzien milagro txiki bat, baina... medikuntza ikaslek badaukate, Zer zer. zentzu berezi hori. Eta ordoka baino biziago aritu zaretenez, azkenean 3 zuzen emanda, 60 puntu! Oso ondo! Baina markagailuak nola dauden, ikusi egin dugu markagailuei biztaiezoa bota, aratzeneko 130 puntu, segura gabirian, Iruña Elgoibarren 200 puntu, Aitorok eta Joanesek, Mundial Erion, 140 Elenek eta Izarok. Interesgarri, Epa! Alegin du beharko zarete, hemen lehia dau, Ez dago ez erreroak eta, eneko aratz, etribaren berbatoz. Lehenengo taula zeuen lekutik hasiko gara, eneko, ia usten diogun, guazen, lehenengoa badator, denpora. Gozaldu, luzaiden. Malindu. Gozaldu, luzaiden. Barura utzi. Urduri egon, bermeon. Armin egon. Zotina, zarautzen. Apaparrutxa. Eta hor, Gozaldu, luzaiden. Burura utzi. Barura utzi. Urduri egon, bermeon. Armin egon. Zotina, zarautzen. Kika. Zapaburua, goizuetan. Apaparrutxa. Dotorea, nabarni zen. Tiposoa. Okertu, erratu. Malindu. Ez. Gozaldu, Barura luzaiden. utzi. Urduri egon, bermeon. Egon. Ahuldu, malindu eta Bai. lokortu zen. Oso ondo, hau Aitorre, okertu bukaeran egin garelako, baina bueltan Joanesek errebotean bat zuzen emanda. 10 puntu, bikote, ondo dago. Aitor, oso ondo. Erakustaldi emon zue. Bueno. Ondo, zeo zer. Ia bigarren taulan zer gertatzen den. Zeu berriro, Aitor, guazen. Bigarrena, dator, denpora. Onura atera, iparraldean. Profitatu. Oso argala, beraztegin. Igurtzia. Irribarre burlatia. Murrika. Pozik. Uros. Ez jakina ondarroan. Atelamatoa. Lasai. Sanfretean. Min hartu zauritu bentatan. Mankatu. Aupa! Eta arantza txori atera nahi baitzuen aurreko taularekin, arantza atera, eta markagailura 100 puntu sartu! Wow. Hau ez da atela matu, Hone bai jakin, Elene Izaro beste beste. Etxetik eta Elene, tarteka asmatu. Bai, ez da? Bai. Eutxi behar aurre egiteko. Bale? Benga, Elene, guazen, hirugarrena dator, denpora. Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. txokoloa, Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. Pontxoa. Neko? Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. Gorrotoloa. Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. Naba. Montra hegoaldean. Pontxoa. Zentzugabea, Aitor, txoriburua, lapurdin. Naba. Montra hegoaldean. Gorrotoloa. Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. Naba. Montra hegoaldean. Erlojua. Betekada enpatxua azkoitian. Gorrotoloa. Zentzugabea, txoriburua, lapurdin. Sartu da.
Eta zenbat buelta, eta zenbat errebote, azkenean Helenek azerara buelta duta, bat zuzen erantzun da 10 puntu. Markagailuak onela geratu zaizkigu, eneko aratz 130 puntu zuen markagailuan, 310 Aitorrek eta Joanesek, 150 Helen eta Izarok. Eta ara, honen bestez, segurak abiriarren abentura bukatu dela, eneko eta aratz. Zer gertatu da aratz? Pena, zeget, nerviok edo nerviok Bai, hau lehia da. Nervioak aipatu dira alde batetik, baina pena ere bai bezetik, eneko gustora egon zareten seinale. Oso gustora. Baina, ez dagoa, hasitako dana, bukau ditu hemen data. Bai, ez da? Bueno, egia da bukatu duzuenerako, 192 eurore pilatuta daituzuela. Aratz, oiekin, ze ingo dugu? Gastau. Hori da. Zertan, alegia? Bazkarin bat, askoz gehiagotik emango. Ba, bazkarion bat, Eneko aratz oso gustora egon gara zuekin. Eta asko eskertu dugu zuen bizita. Eskerrik asko, mutilek. Eta bera, tribuaren berbetatik gatoz, Iazki, hain zuzen, tribu bakoitzak bere hitzak dituelako. Eta tribuak diogunean, esan daiteke aldi berean, kuadrilla bakoitzak dituela bere hitzak, auzo bakoitzak, herrikideen artean partekatzen direla batzuk, esaterako... Euskal Herri osuen, gure kasuan, tribua. Herrikideak aipatuta Tolosan, oso geurea den bat, etxeko zapatilak eta aipatzeko txapinak. Txapinak, beste zuek? Entzun zuek, txapinak? Bai, zuek ere bai? Begira, adiskidetu gaitezke hortan... Zenidetu, Yamaguchi, Iruña eta Tolosa txapinak aitzakiaz hartu da. Bueno, zenidetu nahi ditugu gure tribu guztiak, hain zuzen, erronka hau helarazi da. Zeintzu dira zuen tribuetan erabiltzen diren hitzak, hitz berezi horiek, eta euren esanaiak, partekatu sare sozialetan gurekin, eta igual taularen bat edo beste ere osatuko dugu. Ez, igual ez. Seguro. Taula osatuko ditugu. Zuek dialdu zeuen, etxeko, herriko hitz horiek eta guk erabili egingo ditugu, eta gure lehiakideak dantzan jarri zeuen berbekin. Hortxe erronka beraz. Gustora jasoko ditugu. Bigarren fasea, 0-tik. Hasiko gara. 0 point. Aitor Joanes, veteranoak zarete. Bai? Badirudi. Tazarrak. Ondo? Tazarrak be bai. Aitor. Tazarrak eta veterano. Bai, bueno, horiona da, Horiona da, esperientzia eta jasotzen da. Helena Izarro zelan? Ondo. Esan, gu gaztea gara. Ea bana horitzen den, batzuen horixe veterania eta besten gaztetasuna, momentuz definizioak. Ados, eta alik eta gehien osatzea asmoa. Aitor eta Joanes, txanaka, Aitor, zurekin hasita. Biok prest, denbora. Kirioei erreferentzia egiteko erabiltzen den animalia. Kirioak. Animalia. Dantzan, edo? Ze animali? Ez dakit. Tximeletak izaten dira, dantzan. Tximeleta bihurtu aurretik izan ohi dena? Arra. Oso ondo. Auntzaren arra. Akerra. Akerra. Eta akerraren adarraren forma? Okerra. Oso ondo. Pertsona okerra agurtzean egiten duzuna. Pertsona okerra agurtzean. Ez zenuen bera agurtu nahi, agurtu duzu, eta orain tokatzen da. Joder. Disimulatu. Hori bai, disimulatu oso ondo. Barrea disimulatu ezin duzunean irteten zaizuna. Barre? Bota? Algara. Barre algara. Ondo. Puntuak jasotzean, etortzen dena, tximeletak. Ondo, 40 puntu. Bueno, kirioak edo sentimentuak. Bai, denetik. Bai, nik zehaztuko nuke. Bai, ez da. Definizio hau. Tximeletak, polita da. Tximeletak. Ederra. Helen eta Izaro, zuek ere tximeletak dantza dituzue? Apurbet. Apurbet, baina ez gehiegi. Apurbet zabikusita. Ez dute alakorik esan. Jolasten nabil. Bai, noski. Jarraituko dugu jolasten, definizioekin. Eba, Helene zurekin hasita. Denbora, zerbaiten berri emateko erabiltzen den bidea. Edabidea. Oso ondo. Arabako tokiko edabidearen izena. Probatu Izaro. ATEB. Segi probatzen, sopolita dau. ARB. Ez? Ota? Alea da. Alea iakta est esaeraren jatorria. Latina. Ondo. Arrautzak frigitzeko balio duen tresna. Zartagina. Ondo. Zartagin kaskarra baduzu, janaria egingo zaizuna. Izazita? Zartagian?
Zartagi txarrean. Itxatxi. Jaiki ezin duzunean itxasten zaizkizunak. Izarak. Ondo, izarekin inauterietan egiten dena. Inauterietan. Mozorroa. Zarroa. Bueno, zer. Bai, Helenek eta Zartagi honak dituzte soilik. Ez dakit, pixukidak ere bazarete? Ez. Etxetik kanpo bizizarete edo ez? Gutxi erabili orduan. Etxekoak Ondo. onak. 40 puntu. Baina, Zartagi honekin edorkatzen da. Zartagi nion erosiot eta itxasten da. Zein da trukoa, ez garbitu, papelarekin garbitu? Ikusten dut, horre badagoela puntu bat, gazte izateri uzten diozuna. Erosiko du Zartagi hon bat. Bai. Eta ia etzara gaztea. Mila naiz gaztea. Hala ba. Garrantzia ematen diot horri. Zuek flipatu egitezu. Bai. A ber, eroglifikoen txando orain. Aitor Joanes, Zartaginaren trukoa badakizue? Bai. Olioa berotu, pixkat erre, gero kendu, eta berriro bota olio freskua, eta ja ez da pegatzen. Nola, barkatu? Bai. Guk daukagu Zartagi bat. Bale. Eskaxa dena. Bai. Horri olioa bota. Bero? Pixkat erre, bero, Bai. kendu olio hori gelitzen da, Eta berriro bota olio pixkat da horrin. Probatu, a ber. Sekulak, joa. Eta zuk daukazu Zartagi bat 40 urtetan, ja. Ez, baina, bueno. Bai, irauten du, Eta gero ondo garbitxu badia, eta beltza donean azpitik ere, ni gauzak ondo Egingo zaintzen. dut, proba, Joanes honek igual 20 puntu balio ditu. Kontuz, Kontuz. Ea, la den. Momentuz, hieroglifikoekin zenbat lortzen dituzuen. Hau apuntatzeko da, Venga, lehenengo hieroglifikoa, denpora. Amonak esaten zidan. Erabi... Bai, erabi bada erantzunen zati. Erabili buru... Era gaine, Erabi, Erabi... segi irakurtzen. Erabi... liburu, Erabi biblia. era biblia... Liburu bai, Joanes, hiztegi, irakurri dana. Era liburu, Erabili burua. erabili burua. Erabili burua. Bai. Eta iaian Euribe eskapatu zait. Ondo. baina- Erabi Zatituta nola liburua. zegoen, erabi liburua, baina erabi liburua. Olioaren truk, Ondo. Claro. Nekatu da Joanes, geuri aholkoak emoten, eta orain ja, ezin, oinarte zirik honez formal, baina, ja. Horrein dauka burua Zartagi, erre egin da, gizajoak. Animo, Joanes. Ba, erabili burua bigarren eroglifikorako, guazen, denpora. Neronek egin dut, O asko. Oa, bale, asko ez, Aitor, bestera oak. batera? oak, Opilla. Opila, bale, hori bai. Asko ez, pila. Neronek egin dut opila. Joanesek hori ere, akaso? Etxean ogia eta egiten duzu? ez. Ez dizut gezurrik esango, ez. Baina jakingo dutrekin mailuren bat, Bai, seguro. bakit, ogia egiten bakit. Ondo, eta opilak egin dabe, bai. Edo San Blas opila, baita ere. Ondo. Ederto, Esto bi puntu. babikain, hirugarren eroglifikoa, denpora. Aitortu beharra daukat egindako. Bekatua. Bale. Bai, zindalizu. Bekatua. Ondo. Oraintxe aprobetxatu nahiko bazen dute, bekaturen bat aitortzeko, Aitor eta Joanes. Bestira aitortzen gainera. Ez, Ez. publikoki are Ez. gutxiago ez da. Aitortzen dugu, ariketa oso ondo egin duzuela, 60 puntu, bikote! Bestira aitortzeko. Bekatuek die gordetzeko. Bai. Baina egiteko. Egiteko eta Eta gero, gordetzeko. bai. Esateko ez. Lehena izaro, eroglifikoek gustoko? Bai. Bai. Elkarlanien aritzeko, prest? Bai. Guazten neskake, sorte hon. Lehenengo eroglifikoa, badator, denpora. Zer kantatu du? Bi bertso. Aupa! Berreketa bat geneukan matematikako eragiketa hori. Bi, bertso. Mundiala. Ondo, Berreketetan trebeak. Bueno. Ja, ez duta igual, ez da? eroglifikoetan bai, Hortan bai, Etzan hain erreza Helenean azkar erantzuteko, Azkar ikusi Oso ondo, duzu, bai. Bale, bigarrena, denpora. Bizkaia hegoaldean, Orduña. bale? Debloko baten ordu ikusten duen. Ordu, nia, bale? Helene uste du dagoela pixka bat aspertuta eroglifikoen mailarekin, esaten du. Horrela. Erogli hori esan zio, zer? Esango dugu, Eroglio Karnovich, berak egiten dituelako. Arerio badaukazu? Eroglio, entzun hemen, Sortu bereziki Helenerentzat. Hori da. Bat, datorren Gehiago nahi du programarako. Helenek. Datorren programarako. Bale, neskak, hirugarrena, denpora. Guk sukaldean asko erabiltzen dugu. Piperra. Pipermina. Pipermina bai. Oso ondo. Fermin muguruza, pegaitzik aldatuta, permin. Permin,
dentistarenean, oso ondo, Hau, pipermiño. Elena, pixka zailagoa, Baina, lehen sartu da, 90 puntu neskak! Oso ondo! Eta esaldi bihurrietara goaz, hemen Joanes badago truko bat, egin behar dira esaldiak erre pixka bat, gero antolatu, bokalak sartu, eta aldela Erre lauak ditzagun, ba. ondo osatu. Ados? Bai. Biok prest? Oazen ba, lehenbizikoa, denbora. Ozenago, Ez? batzuek, Batzuek diote, diote, Ozenago, ez, batzuek diote. Inork, baino, ozenago egiten duela. hitz, hitz egiten duela. hitz Vale. egiten duela, oso, Oso ondo! no? Martxan nahi jarritu zero, zoragarri. Martxa ondo dau bizitzan, Ba, segulakoa. Bigarrenean, bokalak behar orain. Ados? Biok prest, denbora. zenbat gertatzen, zenbat gertatzen, Aurretik bokal bat, agertzen, ez? egurtzen, Zenbait, ez da ega, agertzen, eskertzen, ez da ega, zenbat Eta gero beste gerturatzen, bat. eskertzen. Egoeratan, zenbait egoeratan, eskertzen. ondo eman dugulako, baina jarraitu emarra zegoen. Antolatzen hobeto momentuz, ikustagun, hirugarrena ere badator, denbora, Zea maiz, zea maiz, Gustoko baduzu, gustuko baduzu, abesti hau, abesti hau, ezagutuko duzu. ezagutuko duzu. Vale. Aitor Joanes, zale? Zea maiz? Zea maizen zale? Zertxo bait. Zertxo bai. Norrez, esango dugu. Ze maila dukan, zea maizek, Segurakoa. egize da. Nori etzai gustatzen zea maiz. Zeindarra, aiorak. Eta zeindarra bokalek ere, ez dira erresenak eta ea laugarren antolatzen dugun, edo osatzen dugun markatu. Biok prest, denbora. Antzerakoetan, Antzerkietan. Eta zineman. Eta zineman. hau, gordetzeko beharra, gordetzea Gordetzea. behar beharrezkoa da. Vale. Behar, oso no. Vale. Ondo. Hiru arrazoi, hiru pizkat matu eta 80 puntu eta arrazoek diote, Aitor Joanes. Batzuek diote inork baino zenago hitz egiten duela. Zea maiz, gustuko baduzu abesti hau ezagutuko duzu, antzerkietan eta zineman hau gordetzea beharrezkoa da. Zer da? Zer gorditzen da zineman eta antzerkia. Aitor Joanes, Esan da. Lotxa. lotxa, ikus dezagun? Oh, isiltasuna! Gordetzea. Antzerki batzuetan egia lotxagabe asko egoten dela. Bai, publikoan zaila ere. izaten da, bai. Batzutan hauso lotxabe, bai, gordetzi, Bai. zaila izaten da. Tira. Ai! Bueno, puntuek bilduta bai, komo binitez. Gero sokatiren zailtasun txiki hori izango duzu, Bai. Vale. Eta lotxari gabe jarraitu orain, Arazori bat ere gabe. Helen eta Izaroren txanda baita. Esaldi bihurrietan, etxetik ere aritu zarete. Ez. Ez? Txiki. Ea ba, badakizu batzuk antolatu egin behar direla, besteak bokalez osatu. Ea horrela elkar gehiegi harrapatu gabe aritzen garen. Biok prest? Denbora. Pantxoak eta peiok, Pantxoak eta peiok. makillekin, Ez? Abesten, Ez? txuntxun, Ez? jotzeko, Ez? zuten, Ez? abesten zuten, Ez? hau, Hau? hau makiekin, Ez? Hau? hau jotzen, Hau? hau jotzeko, Hau? abestien, Ez. abesten, txuntxun, txuntxun, Txuntxun? makillekin, abesten, Ez? jotzeko Makillekin, abesten jotzeko. zuten. Oi! Segundu be falta, Bai? Lene. Gertu ibili gara. Tira. Segundu txube falta, oso ondo. Ea bokalekin zer moduz moldatzen garen. Biok prest? Denbora. Astarna, ez, hasi, A eta beste bokal bat? hasieran, A eta beste ez, bokal ez, bat? ez, eta. ao, ae, ai, Ai. Ai. aiza, Aiza ez da za? aize, Aize. Aize. aizeran, mugimendu. Aize eta beste bokal bat? Aizearen, mugimendu. Aizearen. Ai! Aizean. Denborak ere Geratuko aizea gara. bezalaxe aurrera egiten duta. Bai. Ea hirugarrena, Poeta Oso, zara, bai, Tarteka. tarteka. Bai, tarteka. Zer. Jartzen zaren nien, ondo. Hirugarrena, ea antolatzen dugun, denbora. Aldamenean, Ez, Txakurrari. Ez. Hartzaina. Hartzainak. berehala, Ez, hartzainak. Txakurrari, Txakurrari. aldamenean, Ez. joz gero, Ez, hartzainak txakurrari. berehala, Ez, hartzainak txakurrari. hau, Hau. berehala joz Ez, gero, hau. izango, Hau. gero, Ez, hau. aldamenean, Hau. joz, Hau, Josero! Boa, eske. Ai, Falta zaigu. Zertxo bait. Baina ea sikiera azkena. Osatuko dugun eskak. Bai? Oazen ba. Denbora. Ara, Ez da A.
Era, Ez da E, ez da O. ira, ura, I, ira, Iri. ez da ira, ez da iri. iru, Iru. iru, zela. Zulo. Zulo. Ditu. Ditu. Eta Normalean, normalean, dabilen, Normalean. Dambolina. Dambolina. san, Ai! Hiru zulo ditu eta normalean danbolina. Oso arrastona da, ez daukagu punturik banatzeko eta galdera egin behar dugu. lagun. Neskak eta entzun dugu beste izo zerbe bai, zeri buruz ari gara. Txistua. Txistua ikus dezagun. Komodina jokoan eta bai! Hau, esaldirik ez eta... Oso ondo! Artzain txakurrari jota, txistue, onduan izaten dela, eta danbolina, eta bar, eta bar. Eta oraintxe hasiko dira, Oso ondo. txistu guztiak ere dantzan, sokatirara goaz, Aitor eta Joanesek 180 puntu. Helenek eta Izarok 130 puntu eta komodina. Hortxe gure bitaldeak, prest, ia gertatzen dan, sokatirara goaz. Zagu prest, ez dakiz ere egin, abdominaletarako Txistu ondo atera, dau. ez da, dambolina. Ondo dau, baina, bueno, gu prestatuko gara, neskak zauekin hasi? Vale. Komodina daukazu ez, zauek ikusi noiz erabili zen momentutan, komeni azkar-azkar erantzunak ematien. Prest? Goazen denpora. Zenbat pertsonek irabazi dituzte 2 Nobel sari? Iru. Bostek. Zer egingo duzu apatxe egin esaten badizute? Eseri. Vale. Aitor Joanes, denpora. Nongo Olimpiar jokotan irabazi zuen Serena Williamsek banakako lehen urrea? Londres. Atenasen. Erantzun bat, Londresen. Zenbat urte beteko dira urten Juan Sebastián Elkanok munduari bir eman zionetik? Paso. Bosteun, munduko 7 mirarietako zein dago Erroman? Koliseoa. Oso ondo. Bale, erantzun bat beharko genuke, ordenean. Eta mirari bat ere bai. Lehen eta Izaro, aurre hartu duzu, eutxi puntuei. Neskak denpora, zein lurraldetan dago Berbintzana? Berlin. Nafarroan, barkatu pekatua, baina nire izena bertan izan da aipatua. Zer naiz? Paso. Katua, zenbat garren Donostiako jasaldia ospatuko da 2023an? 40. 38. Zenbat atxe daude txantxangorriaren gana hitzean? Bapes. 0. Oso ondo. Wow. Zekolako atxekabea. 79 puntu galduta orain. Komodina ere hor dago, Helen eta Izaro. Mutilen txanda orain. Denpora, Iranen Masaminiren eriotza salatzeko hilaba erretzeaz gain ze gehiago egiten dute? Kendu. Ila moztu, Italiako ze futbol taldetan jokatu zuen Diego Maradonak? Palermon. Napolin, zer da niretzat nire senarraren ama? Amagin arreba. Oso ondo. Eta magin arrebal lagun izan duzu, Baina egia da, puntuak dantzan ari direla, batera eta bestera, akats desente gaurkoan, Helen eta Izaro, akatsak egin baino, komodina Neskak. erabiltzea hobea da. Denpora, nola deitzen zaie Katalunian egin ohi diren gizadorrei? Castellersak. Bai. Mutilek denpora, kantaren arabera zer zegoen mendian, lar artean? Txoritxo bat. Loretxoa. Loretxoa. Txoritxo batek ere kantatu delako, erantzun bat behar dugu noski, Erantzun bat eta adostu beharko duzu, Bai. Venga. Neskak zegoen txanda, denpora. Zein da Libanoko hiriburua? Komodina. Beirut. Ondo erabilia. Erabiltzeko dagoelako esan bezala, geratu da denbora, soka noraboidez aldatu, eta ez du daude kontuak, Denpora, nola deitzen zai iritzi eman bai, baina botorik ez duten euskaltzainei. Urgazleak. Oso ondo. Zoragarri, Garrantzitsua oso erantzun zuzen hau, markagailuak ia parekatuta dauzkagulako orain, Helen eta Izaro beste hainbeste egiteako meni da. Neskak, denpora, amaitu esara zaharra, asto merkea nagusiaren Eskalea. nekea. Zen musika mota jotzen du gozua salsa talde nafarrak? Patxata. Salsa. Zein koloretakoa da Googleko eleizkia? Gorria. Berdea. Ze izenez da ezaguna odolki zuria? Paso. Mondejua. Zenbat izki ditu 17 hitzak? 17. 9. Etzaten banauzu, ez dut mugarik. Erditik mozten banauzu, ez naiz ezer. Ze zenbaki naiz? 0. 8. Hau! Azkeneko, sokatira.
Eta azkeneko tiraldian, ia puntu guztiak ere galdu genituenean, denbora bukatu denerako, Aitorrek eta Joanesek 253 puntu. Helenak eta Izaro 77. Bueno, Elena Izaro, miluzen oso ondo. Orain falta dana da programatik urten, sokatirako talde baten apunte, entrenatu apurtxuet eta urrengo programan asko zobeto. Hau paneska, korrengo arte. Eta sokatiratik bueltan. Eta sukaldaritza kontuetan ez ezik sokatiran ere trebeak direnez. Aitor eta Joanes, sondo, Bueno, ez du aritu gara, baina amaiera aldera hor arnaz pixka bat hartuta, puntu sorta polita markagailuan, 253, zehazki. Estreinakoz, dirua ere irabazi dugu miluzen orduan, 253 euroia dagoeneko pilatuta dituzu, Igual jatetxerako ematen duenek, Batentzat. Kontuz. Bientzat ez dakit, jatetxe osoa alkilatu alizateko, hementxe zakuan gaur jokoan ditugu, 15.474 euro! Aupa! Ez dugu inoiz, hain zaku handirik izan, miluzen. Hori da zuentzat, pizgarri izateko. Aurreko fasean ere ez? Aurreko fasien, bai. Vale. Baina bi hamarkada pasatu dira, itxo ondo dakizunez. Adina bakizu. Oso ondo. Basarie literaturzaliek, Bueno, bai. euskal literatura, euskal idazleak eta jarraitzen dituzue? Laguntasunagatik, Bueno, ez arteagatik da baina. txarra, euskal literatura sariak ezagutzen dituzue? Bai. Ba, ia zabertatzen da, zakoren bilagoaz. Euskadi sariak banatzen ditu urtero Eusko Jaurlaritzako kultura sailak eta gaurko eremuak irabazi ez irabazi uko egin. Euskal Herriko sari literario garrantzitsuenetakoak dira. Euskadi sariak zalantza barik. Ondoren azalduko diren idazleak 3 eremu hauetako batean kokatu beharko dituzue. Hau da, saria irabazi duten, ez duten irabazi, edo uko egin dioten. Erantzun beharko diguzue. Aitor Joanes, pentsatu egingo dugu, ia gertatzen den, Eider Rodríguez, dator. Nik irabazi esango nuke, baina... Eider Rodríguezek irabazi du, ez du irabazi, edo uko egin dio. Uko egin, ez dakit. Batek. Nik ere ez. Eta ez irabazi edo irabazi, nik... Igual gaztetasunagatik, igual ez irabazi oraindik, nahiz da idazle izan. Ego irabaziko duela. Ez irabazi? Ez dakit, ez... Ez irabazi, azten gara eta aldatuko dugu. Venga, ale, eman. Ez du irabazi. Joseba Serreon handia? Hombre, baten bat igual bai ez. Bai, nik uste dut honek urtia baditxu, irabazteko. Jasotzera etorri ez, baina... Baina, uko egin ere ez, imaginatzen. Ja, irabazi, bai, venga. Irabazi. Urrengoa, Asizko Urmeneta. Ez irabazi edo igual uko egin, Uko egin, Laneko... errebelde. Bai, batzutan. Bai, eske final batzutan... Zen dute baten bat, zeari gabe. Uko. Uko? Venga, uko bai. Ez daude inbeste marrazkilari. Uko egin. La literatura bera ere ez. Arkaitz Kano. Uste irabazi zuela. Nik ere bai, zango nuke, bai. Bai, ez da. Bai. Venga. Irabazi. Urrengoa, Kirmen Uribe. Irabazi du, saririk, Kirmen Uribek? Zait irabazi du, baina irabaziko du, momentu. Irabazi jarri. Bai, venga. Ez que denak dira oso onak. Ai, Arantxurreta Bizkaiak. Irabazi du? Euskadi literatura saririk? bai, saiakerakoa alardeari buruzkortan. Man irabazi. Bai. Ez que piatzen nahi dira horrek. Ja, bueno, aldatuko dago, aukera ematen bai egute. Mikel Peruarena. Nik ez dut ezautzen. Ba, ez irabazi. Ez irabazi. Venga.
ez irabazi. Sartu ditugu, kontzeptu guztiak. Zemuzko bideia, izan da, Aitor Joanes? Nora ezean. Nora ezean ibili gara apur bat, edo ez? Gehiegi, baina bueno. Izenak ezagutu bai, baina sariak. Ba ikusi egingo dugu, esate baterako Joseba Sarrion handiak Euskadi Literatura Saria irabazi duen inoiz. Ez uste duzue, Aitor Joanes? Lehenbiziko erantzuna, Bai, azte dut zuzera izatea. Euskal Herriko idazle handienetako bat, zalantza barik. Irabazi du Sarrik inoiz Euskadi Literatur Saririk? Oso ondo. 2011 urtean, saiakeraren Euskadi saria jaso zuen Moroak gara Belaino artean lan mardularengatik. Arantxa Urreta Bizkaia, irabazi, jarri diogu be bai, Arantxa Urreta Bizkaiari, Aitor Joanes, Nahiko seguro nago, nik uste, bidean ikasitakoa korrekin, igual. Alardearen inguruan, Hondarribian, Arantxa bada, hasieratik emakumearen parte hartzea, bultzatu zuen taldeko kide. Bai, zuzena da, erantzuna? Oso ondo. Bidean ikasia, hori da eta... Arkaitzkan hori ere, eman diozue, Euskadi Literatura Saria. Guk bai. Zuek bai, Aitor Joanes, nik neuk ere esate betarok emango nioke. Venga, aitortuko dizuet nire idazle favoritoetako bat, zalantza barik Arkaitzkano dela. Irabazi du, Kanok, saririk? Bai! Eta ez bakarra, 3 baizik, 2 helduentzako euskarazko literaturan, eta haur eta gazte literaturan beste bat. Bestak beste twist liburuak jaso zuen. Hemen idazle gustukuek aipatzen hasi, asko ikusten ditugu. Bestak beste Eider Rodríguez. Ikaragarria, Eider Rodríguez. Zenbat gozatzen dugun bere literaturarekin. Ez irabazi jarri diozu Aitor Joanes, zeba? Guztiak ezin dutelako irabazi, ez dakit. Ikusi egingo dugu, Eider Rodríguezek ez du irabazi Euskadi Literatura Saririk? Oi! Irabazi du, eta ez liburu baten gatik, liburu askoren gatik, beste bihozantiegia ikuin bilduma zoragarriaren gatik jaso zuen, Azizko Urmeneta eta Gutxitza horren, liburu zoragarri hori azpitza. Irabazi zuen. Irabazi zuen, Kirmenek ez du irabazi, Mikel Peruarenak uko egin zion. Aitor eta Joanes, baina primeran, eta orain kuriositate bakarra, zakua ez duzue irabazi edo uko egin diozuen? Uko egin diozue. Bueno, momentu zerrenda 53 euro irabaziak horiek bai, eta 1000 luzen jarraitzeko aukerare bai. Apa, bikote! Aupa zuek, gora Euskal Literatura! Aupa! Jo!